Abi taldeko Jerai eta Jonanderrekin egin dut hitzordua, Bilabona herrian duten entsegu lokalean. Urtebeteko musika bidean loratu diskoa sortu eta grabatu dute, abiadura biziko musika bidean. Azken boladan ugariak dira biko taldeak gurean. Abi horietako bat da. Erabakia baino, kasualidadea dela diote taldekideek. Abi taldearen sorrera azkenean izan da iaia deskonposizio prozesu bat, ez? Bere garaian elkartzen ginen lokalean 4 lagun, kanto batzuk behar genitugun, eta gauzak aurrea juten ari ziala eta horietako bik ezin zuten geratu zen kolokan, eta azkenean Jonanderrak eta biok jun ginen gehatzen, eta pixkat hortik atera da, ez? Izan zen bastante improvisatua. Jerai eta biok juntatzen ginen lokalen, eta beak gitarrakin, ni bateriakin. Beak negia esan etxetik ekartzen ditun pixkat mamituta kantak, ez? Eta haste ginen jotzen eta ikusten genuen zola sinergia moduko bat, ez? Ez dakit bion artean gu txikitatik ezautze geha, baina gero kogarria ezberdingo geha, eta ez ginen nola nerri nera batea ibiltzen, ez? Eta nik uste taldean abin sorrera izan dela pixkat bilogre bai berriz ezautzeko, eta ez dakit, nik uste sortu dela zerbait hola politia bion artean, eta pixkat sorrera hori izan da. Prozesua izan zen hori, nik uste aurreko urteko azarotik edo, uste egingo du orain urte bat igual, azaro abendu tartean hori elkartzen hasi ginen, eta martxoan grabatu genuen diskoa, eta maiatzean kanpoan zegoen ja, ez? Orduan, izan da oso prozesu azkarra. Egia da ere, guk ez genukagula pentsatua grabatzea, hain azkar eta hain hola, baina Viktorrekin hitz egin da, eta nik harremana dakat berekin informalki ere, eta berak santzian, hau grabatu behar zutea eta berekin da, eta horrela junda, ez? Ia kanpo presioagatik, baina gu ere superpozi gaude, pixka zerikatu bat justelako ateratzeko, bestela igual ez genuke egingo edo izango zen. Egia da izan dela oso prozesu motxa, baina guk damakigu jotzen musika txiki-txikitatik, ez? Eta bakoitza bere bidetik, baina damakigu denbora asko. Orduan, nahiz eta diska grabatu den eta dena izan den oso azkarra, nik uste hor sartzen dela gure aurreko esperientzi guztia, ez? Orduan, beak bere aportazio egin du eta nik nerea. Orduan, hoi bilak bilduta, izan da oso errez ateran emaitza bat. Hasierako ideia taldekideak gehitzea izan zen. Kantuak sortu ahala konturatu ziren biko formatuan aritzea izango zela egokiena. Egia esan bai planteatu gala galdera, ez? Bi izateana edo saiatzea beste pertsona batzuk sartzen talden, Baina, hasi ginen modun eta nik uste funtzionatzen zula, eta erabakia nik uste bion artekoa izan zela, hola seiko genula. Gaina, hasi ginen gehatzen eta hasi ginen kantak sortzen, eta momentu batean, planteatu genuen, eta esan genuen, guazen sortzea kanta biek, eta aurrerago ikusiko dugu beste bat sartuko da, baina pentsatuta ere sartuko zela, beste hori. Guazen sortzea 4 bost, eta gero jungo gehatzen lagunekin, eta azkenean izan genuen, gu hola bakarrik hau funtzionatzen du, eta guazen aurrera honekin. Normalean, hori, gure konposizio prozesua izaten da, normalean ideia bat nik dakat edo etxean edo lanean, edo gitarratxo bat dakat lanean, eta ordu batzuk botatzen ditut, idazten zerbait, akorde batzuk bota, ez? Normalean, akorde bat gustatzen zait eta hortikan tiratzen juten naiz. Eta gero lokalera nator eta kanta horri buelta ematen zaio erabat, ez? Jonanderrek ematen dio bere kriterioa, ritmoa, eta bazen errepikatzea beste zatia, ez? Hola izan da azkenean. Loratu izeneko diskoa osatzen duten kantuak gitarra eta bateria formaturako sortuak izan dira. Lokalean sorturiko kantuak Elkar Estudioan grabatu dira. Diskoa grabatzea erabaki baino nagoia erabaki da hartuta zeola bi mantentzeana. Eta diskoan grabaketa baina genula izatea, pixkat lokalen senditzen genuen
musika mota hori, ez? Orduan, de hecho, diska grabaketan batea grabatu dugu. Grabatu genuen, Elkar estudioetan grabatu genuen, Victor Sánchez ingenieriarekin, eta berekin momentu gero harremanetan egon ginen, ez? Ni proiektua azaldu nion berari, eta berak esan zian, jungo naiz lokalera, entzungo ez zuen musika zuzenean, guk ere ez dugu, ez genuen kontzerturik eman, diskoa grabatu horretik. Orduan Victor etorri zen lokalera eta gure musika entzun zuen, eta berak ere bota zigun hori, ez? Nik uste hau klaketari gabe zuzenean bilak batera eta guk oso ados. Ez genuen diskoan zuzenean ezin genuen zerbait grabatu, ez? Eta oso pozik gaude justo erabaki horrekin. Badakit nor naizen eta ez nazala begiratu oker. Badakit nor zaren eta ez nazazu begiratu. Bi taldekideek sesio berean grabatu dituzte musika tresnak, Entsegu lokalean egin bezala, estudioan. Guguen diska entzuten dugu eta bertan ikusten ditugu momentuk, ez? Gu jotzen egina momentu hoi bilak elkarri berea dauden eta ez dakit momentu berezi horiek. Orduan, nik uste naturaltasun hori eta biak momentu berdin batea jotze horrena eta nik uste hori denak diskan argi eta garbi ikusten dela. Soinuak, ez, ateratzeko prozesu hori izan zen pixkat, bi ginen, bete egin behar zen, eta nik ez ditu gitarra doblatu, gitarra bakarra dago grabatua, egia da bi amplifikagailukin egiten betela, bajoarena eta gitarrarena. Eta hortik soinua ateratzeko, pedala ez dakit zen nola jarri eta bateriaren mikrofonatzeko ere bestera batera, edo ez, gauza berezitxoak edo egin dira, baina bai estudioaren aldetik. Ez igual musika edo melodia ez da aldatu ezer, estudiora jungea genukagunakin, baina bai beste prozesu hortan ez, grabaketa prozesuko mikrofonoen historia hortan da hori bai. Bide bakarretik biek ezin dugulako gurutzatu eta bizkarra eman honez gero. Bide bakarretik biek ezin dugulako gurutzatu eta bizkarra eman honez. Gitarrak, bateriak eta ahotsak. Horiek dira Abiren musika armak. Tresna bakoitzari bere denbora eman diote, bakoitzaren xehetasun txikiena ere mimatuz. Gitarrarekin egiten betena da, distortzioak eta efektu guztiak gitarraren amplifikadorera eraman, eta gero dakate abi switch horietako bat, seinale bat ateratzen dut garbia bajoaren amplifikadorera. Egia probatu nuela oktabadore batekin eta hori, baina masa asko egiten da horako bola bat grabetan, eta horrela funtzionatzen du, ez? Ni jotzen etenean, zuzenean, ez dut oso ondo entzuten, baina kanpotikan esaten didate behintzat, ez? Hor dagoela betetzen dela, ez? Eta, azkenean soluzio politia iruditu zait, bakarrik jotzeko da oso ondo. Egia esan, nik nahiko bateria berezia neukan grabaketa egin genuen, oso bateri txikianekan tamainutan, bonboa 18koa, kaja 13koa, timbalak 10 eta 13, eta bai lortu genuen, soinu nahiko grabea, hain bateria tamainu txikiak izanik, oso soinu grabea lortu genuen. Eta nik uste bi izan da, hori nahi genuen, ez? Grabe asuntutan bete, ez? Eta beste ritmoiekin, bajoak ematen dizun ritmoiek, pixkat bateriakin bete, ez? Afinazioak eta gero oso soinu ambientalak eta grabeak. Ahotsaren kasuan bai egin dira, bai doblatu dugula ahotsa, hori zuzenean ezin dugu egin. Egia da nik entsaioetan erabiltzen duela ahotsak doblatzeko pedaltxo bat. Egiten zian oktaba bat gorago nire ahotsaren azpitikan kopia bat bota, ez? Eta Victorrei berez emaitza politia erutu zitzaion, baina ez zuen erabili nahi pedal bat grabatzeko orduan egin narazi zian, kanta guztiak abestu, oktaba bat gorago. Orduan egia esan politia geratu da, hori. Ez nuen nire burua
abesletzat ematen nik uste grabatu nuen arte edo, eta ikusi noren emaitza, jo, ostra, badauka soinua, ez? Sortzeko prozesua erabat librea izan da. Kantu bakoitzak une bat islatzen du. Batzuk oldarkurrak dira, beste batzutan sosegua da nagusi, eta beste batzuetan bi kontzeptu hauek elkartzen dira ekaitz eta baraldia bezala. Sortzeko garaian bai nahiko oso prozesu librea izan dela. Izan dela lokalea jun eta segun genekan edo segun nola etortzen ginen, sorketa prozesuare hola izan dela, ez? Kantak gehienak jereak ekartzen zituen ja eginda, eta gero lokalen ematen genion forma. Eta egia esan bai daude zati batzuk oso pisutsuak, gitarran ritmo potenteak eta bateriak segitzen diona, ez? Pixka gitarran eta hautsan. Eta beste batzuk daude oso psikodelikoak edo, bueno, ritmo bakar batekin ja kanta bat egiten genuen, ez? Intentsitate gustatzen zaizkigu eta nik uste hortikan jotzen dula diskoan izaerak edo gure izaerak. Beti esaten dugu berdina, eta badirubi tontakeri badala, baina guk kantak guretako egin ditugu, azteko, eta egiten ditugunean ez dugu pentsatzen, gauze luzea dan edo gauze motza dan, ez egiten ditugu, eta eskatzen digunean gelitu behar dela edo aldatu egin behar dela, ez egiten dugu, ez. Ekalak irekiko ditut, eta joango nahi zure gana. Horpegian ditutzu, odoltantak miazkatzera. Gurean ez da oso ohikoa, baina Abi taldeak lehenik diskoa grabatu du, eta ondoren etorri dira zuzeneko emanaldiak. Ez dakite, momentu bat iritsi zen, zehose aurkeztu nahi genula fisikoan, zehose hau daukagu eta zuzenean aurkeztu ere, ez, gero. Ja data jarrita zegoela grabatzeko eta hori, nik uste bitxezan momentu bat ahaztu egin ginela zuzenekotaz, eta hasi ginela indarra jartzen guazen ondo iztea dana, guazen estudiora jutea oso ondo erabakita, eta horregatik, laina azkarra izan den, normalean prozesua beste bat delako, ez? Taldeak egin, bertsio batzuk egin, zuzenean jo zure bi kanta, beste gu jungea zuzenean jotzea gure kanta guztiak, disko batekin ja, eta horreko talde edo esperientzia handirik gabe ere. Ibili geha gauzetan, baina ez proiektu bat, ez hau ezalako proiektu batekin. Zuzenekoa gutzako oso garrantzitsua da. Gehien bat, guk erakutsi nahi dolako gure jotzeko modua eta gure energia, ez? Eta nik uste diskoa hola grabatzeko zergaitiare bai, gehien bat izan dela guk erakutsi nahi dolako nola jotzen dugun benetan, ez? Gure instrumentua. Egia ere bai, diskan grabaketa izan daitekeela mila moduta, ez? Ingenezak ere bai, bakoitzan instrumentuakin, ez? Bakoitza bere denbora hartu eta separatuta grabatu, baina diska hontan zuzeneko horri eman diogu garrantzia. Eta nik uste zuzenekotan bai daukaula energia positiboa. Gure soinuarea finkauta da hola. Hasieran zan, ateatzen dena eta ondo, eta guain nahiko nik uste kritiko gehala igual, ez? Bai, gure buruakin bai. Sortzeko garaien. Baina egia oso irikita gaudela edozer gauza egitea. Izalatzi mutuak, gau komplikatuak. Loratu diskoa diseinu ederrean bilduta dator. Sandra Garaio artistak landu ditu azala eta liburuxka, zuri eta koloreak kontrajarriaz. Kontua da, gu biak izan da diseinatzaileak eta izan da oso kritikoak ere ikusten genuen, lan politia beste batek egiteko, beste batek nola ikusten zuen gure musika islatzeko, ez? Eta oso harri genuzkan bi ikono horiek, loreak eta belea, gure identifikatzen gaituzten ikonoak direlako. Eta Sandra Garaioari eskaini genion nahi zu egin, eta berako oso pozik egin digu portada. Esan digute,
ez datorrela bat gure musikarekin, oso alaia dela portada hori. Baina guk ikusten dugu gure justo ez, Jon Andreek komentatzen zituen kontraste horien isla polita, ez, loreak dira elementu oso alaia, txuria da portada ere, baina gero dago belea hor, ez, azpian, eta nik ikusten dut, ez eta oso alaia dirudi, goibelagoa dela edo melankolikoagoa ez izan daitekeela hori, eta gure kontraste horiekin, gure musikaren aldaketa guztiarekin bat etorri daitekeela erabat. Hitzetan ere nabari dira bi kontzeptu horiek, argiak eta ilunak bat egiten dute kantu ezkorretan. Hitzak berez dira inkietuden eta guri igual pixkat gorroto ditugun edo alrebes, edo maite ditugun gauzen historia kontatzen ditugu, ez? Akorde bat egin dut eta hitz bat bota eta airera, ez? Eta ze ondo akorde hau esaldi honekin eta gero igual bilatu diot, ez? Beste batzutan bai izan da negoen momentu oso goibel batean eta bota ditut hitz pila bat eta atera da kantua, ez? Entzuten bat juzu eta erakurtzen bat juzu letrak, dana dira zerbait txarra, zerbait iluna, zerbait goibela eta ez dakit zergatik atera dira horrela. Izan da, hori, zintzoa izan gehalako gure buruarekin eta bota ditugulako olako historiak, ez? Zuk idaztezunen gero nahi esplikatzen egitenen zergaitia, ez, letrana, ostia, dakalak izton, ez dakit zentzua edo horrek, ez? Gero irakurtzezu eta gero aparte jartzen diozun sentimenduare bai hitz bakoitzai, ni uste dut iritsiten dara. Inguratu eta gure esan Loratu izena darama diskoak. Diskoko kantu baten izena izateaz gain, talde berri baten hasiera irudikatzen du ere. Diskan izena da Loratu, eta kanta baten izena ere bai da. Eta izenburua erabakitzeko garaian, Loratu bea hitza ez, dutze egun oso politia. Loratu dalako talde bat, loratu dalako laguntasun edo, erlazio berri bat, loratu dalako diska bat ez, loratu dira gauza asko ez. Eta, gero apartea loratu da kanta baten izena. Nik kanta bat idatzi ere bai, barrutik nik uste behar nulako esan ez, mezu bat, edo, nire amona zanai idatzi diot letra bat, gero iraiek melodia eman zionean guandik eta keio gustatu zitzaiten ez. Baina da, oso kanta berezi bat, letra barrutik ateratako hitzekin, eta bi joku daude ez, kanta triste, mezu bat amonari, eta gero beste aldetikan Loratu kanta, izenburuan beste alde positibo horiek ez. Diskoa kalean, kantu berrien sorkuntzan eta zuzeneko emanaldietan murgildua dago taldea egun. Aurrera begira guk momentu ze kontzertuak ditugu, bai azaroan eta bai abenduan itxita, baten bat 2020erako ja lotuta dago. Eta hori, zuzenean aurkeztu kanta hauek eta idatzi ditugun kanta berriak. Eta agian hurrengo urtean ere grabatzea beste zeo zer. Jartzen ari kanta eta ideia guzti hauek batuko ditunak.